Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Jaurrieta, Nafarroko Pirinioetan kokatzen den herri bat da. Egun, 180 biztanle ditu, eta betidanik harreman handia izan du bai nekazaritzarekin, baita abezaritzarekin ere. Ikasi nahi duen horrek nere oinetara begira, zertan ari ezakar dantzatzen agertzen gorputz erdia, xurilun horrek argitzen badi agiriko ez guztia, axuri beltza ona dut baina xuria berriz. Abuztuaren 15ean, Jaurrietako bestetan, Jaurrietako neska dantza dantzatzen da, bertako dantza ezagunena. 20. mende hasieran, Jaurrietako axuri beltza kanta ezaguna zen. Hala ere, nahiko modernoa da, gaur egun ezagutzen dugun neska dantzaren koreografia. Urbeltze eta Marian Arregiri zor diegu dantzaren berreskuperapena. Ze galdu egin zen eta haiek dantzaren inguruan jakin izan zutenen bilatzen hasi ziren eta hona Jaurrietara etorri ziren erantzun bila edo informazio bila. Eta bertan Benigna Sario bazen emakume heldua eta gaizki zegoen ohean eta ari galdetu zioten. Eta bera gogoratzen zuen txikia zenean bordetan neskak dantzatu egiten zutela axuri beltza. Eta informazio ideiaren bat eman zien eta handik hori hartuta egin zuten bilaketa lan sakona eta gaur egungo dantza berreskuperatu eta lortu zuten, ekarri ziguten. 70. hamarkadan izan zen, esan dudan moduan Urbeltze eta Marianek berreskuperatu zuten lana eta Alai taldearekin etorri zinen ona Jaurrietara eta herriko neskei erakutsi zieten dantza. Eta handiz geroztik hemen daukagu gerra ematen. Dantzaren egun nagusia abuztuaren 15 da, Ama Birjinaren eguna, hemen Jaurrietako festak ospatzen den eguna. Eta bertan hemen egiten dugu dantza, ondoren herriko plazara jaisten gara eta nere berriro egiten dugu dantza.
Eta ondoren, Ibarreko egunean ere, Ibarreko dantza guztiak bildu egiten ditugu. Orduan, Otsagiko dantzariak eta baita guk ere parte hartzen dugu eta dantzete egiten dugu. Jaurrietako neska dantza, Juan Antonio Urbeltzek eta bere emaztea Marian Arregi duela 52 urte sortu zituzten bertako abesti batekin eta batango mutildantzekin pauso batzuekin. Horrela mantentzen da Jaurrietan eta dantzatzen da abuztuaren 15ean urtero hango neska eta emakumeekin. Horretaz aparte, zenbait taldeetan sartu da bere errepertorioan, naiz eta sorkuntza bat izan, sartu da talde askotan Euskal Herria osoan. Jaurrietako neska dantza ez da erreza izango mantentzea herrian bertan. Jaurrietan oso jende gutxi bizi da eta gazte gutxiago, orduan hor bertan mantentzea ez da erreza izango. Agian hiriko dantza taldeetan errezagoa izango da hor mantentzea. Jaurrietako neskadantzaren ezaugarri bat kanta da. Hau da, neskak dantzatzen duten bitartean baita abesten dute ere. Dantzak bi zati ditu, nagusi bat abestu egiten dena eta bestea musikarekin bakarrik dena, dantzatu egiten dugu besterik ez, eta bitan errepikatu egiten dugu. Eta, doinu nagusiak abestiak hola dio. Asuri beltza ona duk baina xuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek neroinetara begira, zertan ari aiz bakar dantzatzen agertzen gorputz erdia, zu ilun horrek argitzen badik agiriko aiz guztia. Eta gero lehenengo estrofa errepikatu egiten dugu. Baina hori da gure abestia. Instrumentu bakarrarekin jotzen dugu eta hori akordioia da. Eta hor daukagu bai Gonzalo, Jaime eta orain txikiena Eneko ere gurekin daudenak beti. Gure janzkera ikusten duzuten moduan bada Zaraitzu Ibarreko emakumeen jantzia jasten dugu. Eta kuriositatea edo guk dantza egiterakoan denak berdin joaten gara, baina berez bazen garai hartan desberdintasuna bai ezkondu eta ezkondu gabeen artean. Zeuden matiz desberdina janzkeran, baina guk berdin goazenak. Jaurrietako neskadantzak lotura zuzena dauka bai iparraldeko jauzekin, baina batez ere baztango mutildantzekin. Bertako Jaurrietako musika batean oinarrituta dago eta baztango mutildantzetako pasuetan. Orduan harremanak hor daude, argi eta garbi. Eta gero, esan behar da, Nafarroan oso dantza gutxi ditugula abesten eta dantzatzen direla batera. Naiz eta Jaurrietako neskadantzaren oinarriak aspaldikoak izan, neskadantzaren koreografia nahiko berria da, berez 20. mendean sortua. Urbeltz eta Marian Jaurrietara iritsi ziren hori, galdera bila edo Asuri beltzaren inguran jakiteko asmoz, Bizkaitik zetozen biak eta musikaren inguran egon dira beti sartuak. Dantza dute, dantza grina dute eta jendeak dantzarien inguran jakiteko ere grina badute. Eta hona etorri ziren galdera bila eta behin berreskuratu zutela dantza haien musika taldearekin edo dantza taldearekin, Alai taldearekin etorri ziren eta herriko neskei erakutsi zieten. Eta duela, ez dakitzen bat urte, museo ireki egin zenean, haien aipamen bat egiten da, noski, eta hemen etorri gintzen Urbeltz eta harekin dantzatu izan ahal genuen.
Sorkuntza bat izanik, ziurazki dantza taldeen artean gehien zabaldu den dantzetako bat dela. Jaurrietako neskadantza, jaurrietako neskak dantzatu, baina baita abestu ere egiten dute. Nortzuk dantzatzen dute dantza hau? Dantza hau neska dantza da, orduan bakarrik herriko neskak dantzatzen dugu, eta hasten gara 15 urte edo betetzen ditugunean, eta 35 urte edo bete arte egoten gara dantzatzen. Herrian ditugu 13 soineko, gutxi gora bera, orduan beti taldean egon bar gara 13 neska gehienez, orduan antolatzen gara. Egun horretan dantzatu behar dugunean, gauden nesken artean erabakitzen dugun hor dantzatu edo, baina hori gutxi gora bera 15 urterekin hasten gara eta 15 urte egoten gara dantzatzen. Eta ikasketa prozesua nolakoa da? Entsaioak egiten ditugu jaiak hasi baino aurreko astean, eta normalean ekartzen gara herrian gauden nesken artean, eta ere uda osoan zehar ere oso era informal batean herriko orkestak eta jartzen diguta Zuri Beltza dantza, orduan beti dantzatzen dugu uda osoan, eta gero hori eguna iritsi baino lehen, aurreko egunean bai entzatzen dugu pizka bat serioago, baina uda osoan egoten gara herrietan dantzatzen. Eta zailtasunik handiena zein da? Agian dantzan bira ematea, da gehien kostatzen zaigun pausua, eta gero ere hemen ermitan dantzatzen dugunean lurra ez dela oso laua eta batzutan kostatzen zaigula hori. Oreka pizka bat mantentzea, baina bestetik ez du zailtasun handirik dantza. Eta badago oinarrizko pausuren bat dantzan? Oinarrizko pausuren bat, nik esango nuke guztiak direla bereziak, baina agian esanguratsuena da buelta ematen dugunean hori, gehien kostatzen zaiguna ikastea, bira osoa eta terdi eta gero beste aldera, eta hori agian da pausurik nagusiena. Ze egunetan dantzatzen duzue? Dantza hau herriko festetan egiten dugu, Ama Birjinaren egunean, dela abuztuaren 15ean. Eta egun hori nolakoa da edo, nola antolatzen da? Ateratzen gara herriko biztanle asko, herriko plazatik, eta denak igotzen gara Ama Birjinarekin erromeria bat eginez, eta hori igotzen gara onaino, ermitaraino, eta hemen egiten da, ospatzen da meza bat, eta meza ondoren dantzatzen dugu Zuri Beltza dantza, eta dantza eta gero banatzen dugu, udaletxeak banatzen du gazta, ogia eta ardoa, herriko biztanle guztientzat. Eta azalduko diguzu pixkat nolakoa den dantza? Bai, dantza esan dezakegu 3 zatitan edo banatzen dela. Lehenengo egiten dugu sarrera, denak eskutik helduta joaten garela, eta hori joaten gara askatzen banan-banan, eta behin borobila egin dugunean dantza burutzen dugu. Eta dantza eta gero egiten dugu, bildu egiten gara berriro, eta hori eskutik helduta berriro egiten dugu irteera, dantzaren irteera. Eta bukatzeko, arropa nolakoa da? Arropa hau, guk erabiltzen dugun arropa, Zaraitzuko, antzinako edo jantzi tradizionala da. Eta ikusten duzuen bezala, txaleko bat da, gero gona beltz bat, nahiko hori izan behar da saiatu behar gara alik eta luzena izaten, gero saia gona txuri baten ematen dugu ere bai, eta gero zapata beltzak, media beltzak, eta gero eramaten ditugu ere antzinako koiareak, belarritakoak ere, hauek dira adibidez nire birramonarenak, aderezoare bai, baditu zenbait atal direla oso esanguratsuak. Eta jantziak bakoitzarena dira edo herriarenak? Jantzia, soineko beltza dena udaletxearenak dira, ditugula 12-13 jantzi, eta gero bakoitza dauka bere koiareak, bere belarritakoak, bere zapatak, hori kamisa, bakoitzak dauka bere gauza horiek bai. Bale, eskerrik asko. Erakutsiko diazu pausu erretxen bat? Bai, nik uste errexena izango dela egingo dugu atzeraka 2 pausu, ezkerrarekin atzean, atzeraka 2 pausu, aurreraka 2 pausu, eta gero ematen dugu buelta ezkerreruntz, eta berdina, atzeraka 2 pausu eta aurreraka 2 pausu. Probatuko dugu? Venga. 1, 2, aurrera, 1, 2, buelta ezkerretara, eta atzeraka, 1, 2, eta aurrera, 1, 2.
Oso ongi. Zuri beltza ona dut baina zuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nere oinetara begira, zertan ari ez dakar dantzatzen agertzen gorputz erdia, zu ilun horrek argitzen badi agiriko ez guztia. Zuri beltza ona dut baina zuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nere oinetara begira. Zuri beltza ona dut baina zuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nere oinetara begira, zertan ari ez bakar dantzatzen agertzen gorputz erdia, zu ilun horrek argitzen badi agiriko ez guztia. Zuri beltza ona dut baina zuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek nere oinetara begira.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.